Lehenik eta behin, gure ustez, aurrekontu batzuetan, ezinbestekoa da, ba, eragile eta herritarren parte hartzearekin kontatzea. Bai? Ezin dena izan da, bakarrik soiliek elite ekonomiko batzuen irizpidekin kontatzea. Hemen, demokrazia parte hartzaia hitz egiten dugunean, eragile guztiekin kontatu behar dugu, eta ez da soilik kontzeptu utz bat, baizik eta aurrekontuen prozesu eztabaida guztia, ba, eztabaida gai jartzen duen lan ildo bat da. Eta Euskal Herria Bilduk horren apostu irmoa egiten du.